Kaixo, segi zaintzen, zatik segi zaintzen. Urte osoan egon garielako zaintzen programarekin eta udaran jarraitzen biolako. Gure zaintzaiken, gure buruari entzuten, gu ondo balin bagauz, ondokuape hobeto ongo dialako. Amaia, udan ze behar berezi dauko gure gorputzak? Udaran beroa dator, eguzkia dau ja fuerte, ez da? Puntu debiletakoak da zirkulazioa, bihotza eta azala esango gebe. Orduan bihotza, odola, zirkulazioa, likido retentzioak, eta azala euskitan denpora asko oten garielako. Orduan, zaindu bihu bereziki gure plater osasuntxuak. Gure plater osasuntxuak negutik udarara aldatu ikendia, koloretan eta osagaietan bebaia. Orduan, bai da garrantzitsua udaran gure gorputza zaintzia. Eta zelan elikatuko gara orduan udan? Horretarako urte danean landu du plater osasuntxua, ezta? Eta plater osasuntxu horretan, plateran erdixe izango da barazkiak. Neguan erabatera jandu, udaran hasiko gara gordinak eta entxaladak izango dira gehien bat erresak eta osasuntxuak eta freskagarrixauak. Orduan, entxaladak izango dira protagonistak. Entxalada bakarrak, ero lehenengo plateretan fango diren ensaladak. Hori be, fango gara desberdintzen. Izaleke, plater bat osua, kompletua, plater baten 3 osagaiak doidazenak, 3 koloriak, barazkiak, hidratuak eta proteinak, ero lehenengo platera entxalada bat sinpletxua eta bigarrenari enboixo garrantzia lekale horreiri, garbantzuak, lentejak, idarrak, oin dauzene, idarrak, ero arraina, ero ilaskua, ero untxiari adibidez. Eta ensalada egoki bat, zelan osatuko dugu? Prestatzeko ensalada perfektu bat, holaxe jarri dula gure materialian izena, ensalada perfektu bat preparaiteko, zuretzako egokisa dana, jakin bidu norberak ze ensalada mota eta ze osagai iruan bia dauen, eskema moan eukiku plater osasuntxua. Eta plater osasuntxu horretan esan, plateran erdixa izango dira barazkiak, plateran laurdena izango dira hidratokarbonuak, diala guretzako energia, gasolina, argin jarra, eta beste laurdena izango da proteina, izango dira eraikitzaileak, izango dira ladriluak. Eroango daue, 3 osagai horrek fijo. Barazkiak kontuan eukitea diala antolatzaileak eta ikindozkoinak antolatu gorputza, udako barazki eta frutak hartuko kontuan, ez da? Bai koloriak eta bai testurak. Basian egongo dira hostoak. Letxuga mota desberdinak, eskarolak, letxugia, hosto desberdinak sartzen du betik ensaladatan, oin fijauko gara udako hosto horreikan. Letxuga desberdinak dako, xamurrak, kolore desberdinak horreitxek. Ez gara astuko, kipulia, berakatza posible da, eta gero koloriak sartuko du. Tomatia da, fruta, itxoiten gabizen fruta hori, ez da, kolore gorrixa dakona, piparrak, eukiko du, bai gordinian, ero bai izaleke, erreta, ero labian pasatokok, ero kontzerban doiazenak. Perretxikuak, interesanti izaleke baita, frutak, erualeke, horrek, oinarri mogan. Plateran laurden horretan, patatia izango da, protagonista. Lehenengo patatak udako epeia, jasoten gabiz, xamurrak gozuak dauz, eta horren ordez, arroza, ero pastia. Koloretako pastak, ero integralak albadia, betiko beto. Eta gero, 3. osagai hori izango zen, proteina hori arrautza egosixa da oso praktikua iruateko edozein tokitara, gazta izaleke bebai, urdai azpikua izaleke bebai, kontzerbaren bat, atuna, sardinak, ero plantxan ilun aurreko egunien ordu batzu leheno gertatu duen petxuga, ero xolomo, ero hori zatikuta izaleke. Plater idealak dauz, osagai desberdinakin, kolore desberdinakin, eta bakoitza egokitu inbida horretara. Eta zelan sortuko dugu guk gure despensa, ensalada horrek astian ziarrein alizeteko? Galdera politia, esatik horretako ekibiu. Erosketa zerrenda kontziente bat, nola noian erostera,
zerrendia bihar da moan ninja, jakin ja nundi datozen produktu horrek, nungua dian asokati buelta emuten dunean, baserritarrakin gauz eta konturaketan gara, ezta? Bali magoiaz superfizia handi batera erostera, fijau etiketetan, baina gehien bat, despentzak eroan bideuena da eta hotzkailuak, protagonistak izango dira barazkiak, despentzan kontzerbak, barazkiena, lekaleana eta arrain kontzerbak, oso interesante, eta frigorifikoak movimento gehitxu dakon elektrodomestikoa da, eta bebeian jarriku gordinian asokatik ero baratzetik jaso dun barazki horrek ikuilekegu bai preparau barik, ero beste baldatxo baten, bai igual ikuileke letxugia garbituta, zatituta, askar batxkukin ero horreiteko batiteko, montaje batiteko. Nik barazkita egongo zian hor, fruteirua kanpuan dago, ez dago frigorifikoan, nintzen ahaztuko arroza, patatia, eropastia, egozia eukitia, tupertxo baten, aparte, bai? Hola, entxalada plater horiteko, baina osagaia presdaku. Eta gero, esnekiak dia importantia, estekia pe bai, urdai azpiko esan du moguan, arrautzaren bat ero beste egozia eukitia, eta horrekin ja, goiaz gutxi gora bera, gero vinagre, olixo eta gatzakin, ero beste espezien batekin goxatuta, presdako entxalada hori. Lehen esan dozu bai, udan zirkulazioa kaltetu ero retentzioa sortzen dela, zein bio hori saiesteko? Bero dau, ordu asko gauz guzutik ez, gure lan mota da, nekatu ikinxako asko hankak, emakumiak gara isadanok, eta gure puntu de bila edade honetan da zirkulazioa eta arteriak eta barizak eta holako gauzak. Orduan bihu, lehenengo gauzia hidratazio egokisa, urestatze egokisa. Ura ereteko modu asko dauz, saldak, bihu frutak dianak lagunketan eskunak txixa eraiken eta zirkulazio hori mobitzen. Hor daku meloia, sandia, daku basoko frutuak, daku maiukisak, daku melokotoia, albarikokia, horri danak lagunketan dozko asko zirkulazioa mejoraiken. Ze bihu geixau, digestio samurreko platerak bebaita, zetik askotan entxalada jaten du, baina oso aguro jaten du, eta horre gero digeriken eta zirkulaziorako ez da izaten oso samurra, horregatik poliki jatia, ondo urestatuta, lasai jatia eta denpora hartzia jateko importantia da. Udarara begira, gehien bat hori, ura, koloriak, kolore gorrixak eta naranjak azala prestatzeko eta zirkulazioa mejoraiteko, eta fruta moguan maiukisak eraketan dian atzenak, eta gero basoko frutuak oso ondo doiaz bebai. Eta holako ensaladak itxeko edo udarako platerra prestatzeko, ze armaixo eukibio, zelan organizau gure despensia? Galdera ona, despentsa bat, ezta? Lehenengo fijau bigara zer dakun baratzan, zer daku hortuan. Horretarako, asokartik bueltatxo bat emungu, erosketak ikerazkuan erosketa zerrenda bat prestera emangu. Orduan, oinarrixan egon bidia barazkiak eta frutak, kolore pila batekuak. Oin zer daku albarikokiak, melokotoiak, keizape azidia, fruta gorrixape badaku. Horretanak dira oso interesantiak zirkulazioarako, gure hankak, hankak espuzketako, egoteko, hankak harinak eukiteko eta gure lanian askotan hori izaten da, esango neke, koskatxo bat eukiten du horrezta, zaila izaten da zirkulazio hone eukitia, ordu asko gauzelako, zutik eta betik martxan gauzelako. Zer geixau, fijauko gara ze arrain dakun, zer da bizen arrantzalek ekarten arrain txikitsua balin badia, basiko dia atuna eta honedanak hasiko dia berriz aiaiken, pintxo, fijau peskaixan eta zer dakun. Arrain urdinari protagonismo emun, kontzerbari leku hain gure despentzan. Orduan, hori be, gure zerrendan ezin ja falta. Ze botaten dut zuen erosketa zerrendatan faltan, botaten dut adibidez frutu lehorrak. Frutu lehorrakin ezaztu, intxaurrak, urrak, pistatxo batzuk, hasi batzuk, kalabasa pipa batzuk,
ez, fan gehi horreitakoak be noiziamen sartzen. Eta gero, ogixari be tokitxo batein, ogixa tostaua izan deixela eta mastikaiteko ze tentzino askoko garaixak pasauku goin, hor nervio sisteman afekta egiten dau, tentzino horrek muskulatura dana gogortu egiten dozku, eta, kursua bukaketan dabil eta dana daku, gero, deskantzurako biharra eta pila kargaiteko biharra uda ostian ondo egoteko berriz, ezta? Orduan, gure despentzak esango asko, lagunduko asko gure elikadura osasuntxu eruaten. Amaia, eta oin bukatzeko, azkenengo galdera, zergatik jarraitu bigu zaintzen? Jarraitu bigu zaintzen, bakarrak eta errepika ezina garielako. Gu ez baga zainketan, ezin julako inor zaindu, eta gainera gu gure burua ondoki julako, gure gorputza burua, jana zer da, ez? Jaten duen moduan zaindu iten gara be bai, ez dakit. Nik uste dut basiko badala, oinarrizko dala, eta dala nerekiko eukileketen maitasun probarik handixena, ez? Eta nun lortu gehike esku hartien daukotzen material hori? Preparau du fundaziotik material poli bat, oso praktikua, eskematikoa, eta ikusten dozunean bideo eta interesa balin badako zue, idatzi fundacion@auzolan.comera eta zure paka jasoko zu. Erosketa osasuntxua, entxalada monumental eta oso osasuntxuak eta idealak preparaiteko, eta asteko, hilabeteko, udako zerrenda, elikadura zerrenda, erosketa zerrenda praktiko bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko.